Txantxariak, txantxariak, kaleko musikariak. Txantxariak, txantxariak, kaleko musikariak. Pontxu, tiroleri pontxu, tiroleri pontxu, tiroleri pa. Kaixo! Kaixo! Nondik zatoz? Arrantzan ibili naiz. Eta lagun berri bat ezagutu dut. Antxu pirata. Pirata bat? Benetan? Bai, munduan zehar ibili da. Eta historio pila bat kontatu dizkit. Jo, nik ere gustora entzungo nituzke. Bai? Bazkaltzera gonbidatu dezakegu? Txantxibiri, uste duzu etorriko litzatekela? Beno, esango diot, baina ez omen da luzaroan Euskal Herrian geratuko. Bisita bat egitera dijoa Islandiara, lagun batzuk bisitatzera. Islandiara? Bai. Jakin nahi dezute zer arrantzatu dudan? Bai, erakutsi. Ea ba. Tantatatxan... Zapata bat! Zapata! Earra zapata. Kaian nabil sardina saltzen, otara buru gainean dudala. Kaian nabil sardina saltzen, erosi nahi aldituzu. Erosi nahi aldituzu? Bai, Zenbat? 3. Tori, 1, 2 eta 3. Zenbat da? 2 euro. Tori, 1 eta 2. Bagoazen dira batera dantzara, lara, orain tori otarra zuretzat, eta handi banoa, agur. Kaian nabil sardina saltzen, otara buru gainean dudala. Kaian nabil sardina saltzen, erosi nahi aldituzu. Erosi nahi aldituzu? Bai, Zenbat? 3. Tori, 1, 2 eta 3. Zenbat da? 2 euro. Tori, 1 eta 2. Bagoazen dira batera dantzara, lara, orain tori otarra zuretzat, eta handi banoa, agur. Kaixo. Kaixo! Ze kanta da hori? Modern Mini. Modern Islandian Mini. ikasi nuen. Polita, jarraitu, Bai? jarraitu. Vale. Modern Mini kui, giftu ekki fifi. Ég skal já þér dúluna mína dansa í. Ég skal já þér dúluna mína dansa í. Ze ongi? Bai, polita, oso. Olagarroa egiteko ondorengo materiala beharko dugu. Errotulagailu gorria, errotulagailu beltza, guraizeak, arkatza, globo edo puxika bat, eta kartulina. Lehendabizi, globoa puztuko dugu. Jarraian, kartulina erditik tolestatuko dugu eta olagarroaren hankak marraztuko ditugu. Ondoren, marraztutako hankak moztu egingo ditugu. Jarraian, globo hartu eta errotulagailuekin aurpegia marraztuko diogu.
Bukatzeko, kartulina erditik tolestu eta erdian zulo txiki bat egingo diogu. Bertatik, globoaren korapiloa sartuko dugu. Hona hemen, olagarro mugikorra. Badatoz! Kaixo! Kaixo! Begira, Antxu, hauek txantxariak dira, Antxon eta Arantxa. Posten, nahi zuek ezagutzea, txantxibirik zuetaz asko hitz egin dit. Zu pirata zara? Bai. Munduko itxaso guztietan ibilitakoa. Eta denboraldi luzea igarotzen alduzu itxasoan lurreratu gabe. Normalean gutxi. Eta Saharan behin euki genuen itxasontzian zuloa, eta egon bergin izan ginen denbora luzez bertan, baina normalean itxasoa da gure etxea. Sahara Afrikan dago, ezta? Bai. Bai. Aizue, txantxariak, zuei gustatzen zaizue abestea eta jolastea, ezta? Bai, pila bat. Ni Saharan ikasi dut abestiak, eta nahi behar baten bat irakutsiko dizuet. Bale, bai. Begira, zuek lagundu txaloekin, bai? Bale. Egin horrela. Eta errepikatu esaten dudaren. Bale. Salam aleikum. Salam aleikum. Aleikum salam. Aleikum salam. Labas. Labas, labas, labas. El khair. Alhamdulillah. Mashallah. Shukran. Salam aleikum. Salam aleikum. Aleikum salam. Aleikum salam. Labas. El khair. Alhamdulillah. Kafe frantses baten minua dantzatzen. Kafe frantses baten minua dantzatzen. Minua dantzatzen. Kafe frantses baten minua dantzatzen. Kafe frantses baten minua dantzatzen. Kafe frantses baten minua dantzatzen. Minua dantzatzen. Kafe frantses baten minua dantzatzen. Zuek piratek borroka asko izaten dituzue, ezta? Ez da horren besterako, Badakizue guri nola gustatzen zaigun borrokatzea? Nola? Orria, harria eta artasiarekin. Benetan? Bai, benetan, begira, etorri, txantxubirik, gerturatu. Aizu niri ez minik eman, Baizera, begira, eskua itxita, harria da. Eskua zabalduta, orria. Eta behatzak zabalduta, artasiak. Bai? Harriak, artasia puskatzen du. Artasiak, papera mozten du. Eta paperak, harria biltzen du. Bai? Orduan, eskua atzera eraman, pentsatu zer nahi duzun atera, eta harri esan, eta aterako dugu. Bai? Venga. Venga, ba. Harri-horri-ar. Harri-horri-ar. Harri-horri-ar.
Buongiorno, ragazza! Kaixo! Zer? Pizza dugu bazkaltzeko? Ze? Ze? Bai italieraz, motel! Lagunduko dizut zerbaitetan? Ba... Begira, hartu hau. Eta arrabolarekin zabaldu. Eta ondoren, tomatea gainean zabaldu dezakezu. Ondo da. Eta gero nahi deguna bota dezakegu, ezta? Hoixe baietz, nik gazta eta urdaiazpiko egosia ekarri dut. Baina nahi baduzu, txorizoa, perretxikoak, fruta, edo zuri gehien gustatzen zaizuna gehitu dezakezu. Eta oregano pixka bat ere ondo etorriko zaio, ezta? Bai, oso ongi etorriko zaio. Eta orain, gazta pixka bat botako diot. Eta lapean zenbat denbora behar du? Ba, 15 minutu inguru. Bai, nahiko izango da. Itxura ederra du honek, baina... zeinen artean jan behar du pizza? Ba, egia esan, pizza zen antxurentzat, antxonentzat, zuretzat eta niretzat. Arantxa, eta ez altzaizu iruditzen razoan motz xamar geratu zaizula? Ba, bai, Joantxibiri, arrazoi duzu. Jango dugu bion artean? Zu kosk eta ni kosk. Oso goxoa dago. Bai, ona. Nin kosk handi ondila. Bostean, Nikola Basik izeneko arkitekto batek Kroaziako Zadar hirian organo berezi bat diseinatu zuen, itsas organoa. Itsasoko olatuek hodi batzuk kolpatzen dituzte eta erlaxatzen duen soinua egiten du. Pentsatuko duzuen bezala, partiturarik gabeko instrumentu bat da eta musikaria itsasoko ura da. Gertu, eguzkiari agurra dugu. Egunean zehar eguzkiaren energia pilatzen du, eta gauean askatu egiten du. Kasu honetan ere, ez dago partiturarik. Eta hemen musikaria haizea da.
Euskal Herrian ere, txilidak ederki aprobetxatu zituen itsasoa eta haizea artelan eder hau egiteko. Toki pila bat ezagutuko dituzu orduan, ezta? Eta nola moldatzen zara jendearekin komunikatzeko? Batzutan hobeto xo eta bestetan keinuekin, denetik. Orduan hizkuntza pila bat jakingo dituzu? Bueno, hizkuntzak baino gehiago hitzak. Eta nola esaten da jolasa beste hizkuntzetan? Adibidez, katalanez, jok. Jok. Galizieraz, xogo. Eta portugesez, jogo. Eta islandieraz, nola zan? Bai, leikur. Leikur. Hanka baten gainean ibili behar da. Aireko oinaren gainean harri bat jarririk. Harria eroriz gero, geratu eta ongi jarri beharko dute abiatu aurretik. Helmugako marrara iristen den lehena izango da garailea. Hizkuntza bat, solastia. Ez. Solastia. Hizkuntza bat. Nik uste dela talde bat. 3. Nik lau. Inglesa, gaztelera, euskera eta frantsez. Nik 2. Erdera, 3. Erdera, inglesa, pixkat eta euskera. Inglesa, erdera eta euskara. Eta euskara eta inglés. Frantsez eta inglés. Erdara, euskara eta inglesa. Ez dakit. Inglés, erdaraz eta euskaraz. Nik inglés eta euskaraz. Bigaz. Tozketan? Inglés eta euskara. Ez nik ere? Erdaraz eta euskaraz. Eta inglesez. Solasten dugulikan. Solasten dugulikan batzuetan eta itzen zaigu erdara zero badakiguna. Ez dakigu hainik. Pilate. Mar. Kriston pila. Haunitz.
elkarri besotik helduta borobil bat osatuko dugu patata tortilla baten modura. Sukaldaria kanpoan geratuko da, eta patata tortillaren osagaiak atera beharko ditu. Patatak, arrautzak... Beraz, borobiletik norbait ateratzea lortu behar du. Hori bai, minik eman gabe. Borobiletik ateratzen direnak, sukaldari bihurtuko dira. Denen laguntzaz tortilla desegin arte. Musu bat emango, non dago, ez dizut esango. Bueno, lagunak, ni joan beharra daukat. Gaur bertan Islandiarako bide hartu behar dut. Bai, ze pena. Ondo da, Antxu, bidai ona izan, eta ea munduko beste txoko batean elkar ikusteko aukera dugun. Ba, baliteke, bai. Baina joan aurretik gauza bat nahiko nuke egin. Begira, nik hemen badut botila bat, eta egoten naizen leku guztietan, gustatzen zait bertan mezuak sartzea. Nire altxorra da, pirata botila. Eta altxorren artean nahiko nuke euskara ere bai euki. Nahi badezue, mezuren bat sartu? Bale, zer diozue? Bale. Eta zer sartu dezakegu? Txantxaria gara, bidaiariak, musikariak... Eta jolasak ditugu, Maite! Hori da! Txantxariak, kaleko musikariak. Txantxariak, kaleko musikariak. Txantxariak, kaleko musikariak. Txantxariak, kaixo! Jolas berri bat oparitu didate, ele-mele. Ara, eta nola jolasten da ba? Oso erresa da, entzun. Hizkuntz gutxiagotuen inguruan da. Eta denon artean, proba desberdinak gaindituz eta galdera desberdinei erantzunez, hizkuntzak biziraun dezan lortu behar dugu. Bai aldezute jolasteu? Jolas gai duzte? Lehenengo tablero aterako dut. Bakoitzak bere fitxa eukiko du. Ezta? Arantxa, ze kolore gustatzen zaizu? Berdea. Hori, zuretzat berdea. Eta zuri, Antxon? Urdina. Urdina. Ea borkitzen dudan urdina hemen dago. Eta zuri, Txantxibiri?
Neri morea. Morea oso ondo badaukat hemen morea. Eta niretzat arroxa. Ea ba, orain bakoitzak txanda bat izango du eta dadoa bota barko du. Bi. Bi. Ba, bi aurrera? Muituzu. Ni mugituko. Ez zuri ezintzan, Antxon? Urdina. Urdina. Ai! Antxon, gerturatu pixka bat belarretik heldu behar dizut eta, ai! Haze piura! Bai? Bai, baina horrela egon behar dugu txanda bat. Bueno, txantxibiri, proba tokatu zaizu ezta? Bai? Bale. Antxa! Ea ba! Denen artean hitz elkartuak egin behar ditugu. Lehenengoak hitz bat esango du eta eskuinekoak hitzaren bukaerako izkiarekin beste hitz bat esan behar du. Adibidez, katua, atea. Oso ondo, nire txanda. Zuaitza. Akerra. Adarraka. Kukua. Hori da! Lortu dugu! Sua maitzean gauaren epelean ilunaren arnasa entzun isilean. Sua maitzean gauaren epelean ilunaren arnasa